Pandemiaren ondoren honetan, ezin dugu antzi, etxeratu egin garela ustez babesteko, baina etxeratze horrek emakume asko, nerabe, neskatu asko oso egoera babesgabean utzi dituela. Eta akaso violentzia kasu muturrekoak jakinak izan dira, baina errealitate gordin bat etxe barruan geratu da, ez? Beste behin ere, esan dezakegu. Bai, banegoen, pentsatzen burura justo momentu hortan esan zigutenean etxeratu egin bar ginela, eta etxetik kanpo ezin ginela egon. Claro, nik uste dut denok bizi izan dugu pandemia garaian eta konfinamendu garaian antsietate handiarekin, denok, Baina nik momentu hortan pentsatu egin eban, ostras, pentsaten ari gauz, etxea espazio seguru batela. Eta non geratzen dira, adibidez, genero indarkeria jasotzen duten emakumeek, non geratzen dira prostituzioan aritzen diren emakumeek, non geratzen dira, adibidez, ez dakit, sexu abusuak beratzen dituzten umeek eta neskek, non geratzen dira, ez da? Zemotatako errekurtsoak ipini dugu haiengan eta zer daukate? Claro, ez genien ez ebez eman, ez da? Eta hortatik egon den egoera, lasgarria, txutxigarria izan da, eta, claro, gero ikusi egin dugu, ez da? Orokorrean, nik baita, eta ipini behar dut nik nire burua eta nire gorputza bertan nola bizi izan genuen, konfinamenduaz. Eta bapatean, gizarteko jagara, gu behar dugu pertsonak, behar ditugu pertsonak, behar dugu besteekin egotea. Eta bapatean izan zen isolamendu bat, zuk bakarrik egotea, eta ostras, nola eraman genuen bakoitzak jakingo du. Eta hor bai ikustea, eta zemotatako nabardurak eutzi egin zituen, konfinamendu garaina uste dut hausnarketa sakona izan behar dugula, eta ja pertsonalki eta emakume gisa bezala. Eta hor, emakume oso desberdinak gara, errealitateak oso desberdinak dira, oso anitza gara, baina, klaro, faktore desberdinak, ipintzen baditugu gainean, hau da, emakume migrante, ez dakit, paperik ez izatea, gainera errekurtsorik ez izatea, gainera, hortatik non dago etxe seguru hori, guztiz errekurtsorik gabe utzi egin genituen, eta zegoen egoera oso modu zaurgarrian bizi izan zuten, Gero nik pertsonalki, normalean nerabeekin lan egiten dut. Eta ja ikusten, nola zeuden, neske gazteak eta nola pasatu egin duten, eta nola esan didaten, bai, ia gehieno pasa izan dugun bezala. Baina, bai egia dela, post-konfinamendu garaian eta gero, batez ere fokua, komunikabideen fokua izan zen gazteei, esatea, eta errudun bihurtu. Zuek izan zarete, zuek jaso egin behar dugu, motxila haien ipin egin genuen, Eta hortatik, nik jaso izan dudana da, antsietate handiarekin bizi izan dute, alde batetik, konfinamendu garaian zen, eta azken finean, da etapa bat non behar dute beste pertsonekin egotea, eta zeukaten aukera horik, eta zeukaten bakarrik familia, non momentu hortan zuk egiten duzuna zure. Etapan da, familiatik egitea, joatea, eta horrelako distantziak handiak ematea, eta zu bizi behar zenun, zure familiagaz. Eta gero, izan da, geroago, ostras, bizi izan dugun guztia, antsietate handiarekin, nik nire esperimentazio, gorputzaren esperimentazioarekin, nik niretzen, baina gero, post-konfinamendu garaian eta gero, izan da zer dekogu. Zemotatako espazioak, nola iraiki egin behar ditugun. Eta gainera, oihartzuna, geneukan oihartzuna zen, guztiz erru, gu gara erru. Hortatik izan duten motxila astuna izan da, astuna. Eta baita ere, hortatik tiro da, zemotatako jarrerak bizi izan duten, eta geneukana hor konfinamendu garaian ikuste dutenak izan dira, izan da, interneta edo mundu digitala. Zen gure lehioa, adibidez, beste pertsonekin harreman izateko, egoteko, eta bestelako estimulazioak izateko. Klaro, hor, bai, egin behar genuen, hausnarketa da, zemotatako, baita ere, antsietateak bizi izan ditugun interneta eta mundu digitalean, eta hortatik, nik beti esaten dut, mundu digitalean pasatzen dena da, mundu offlineen kartatzen den modun, da, isla bat, da, ispilu bat, egia da, altzena toki oso handia dela, eta hortatik bideratzea, eta hor, daudezen gakoak aztertzea askoz ere, konplexuagoak direla, baina egia dela da, isla da, ispilu bat da, gure realitatean bizi dagoen ispilu bat. Eman dena, hau da, bai onerako eta bai txarrerako, hau da, ziberindarkeri matxistak berdin ematen dira mundu offlineen, onlineen modun. Orduan, hortatik, klaro,
neska eta gazte izanik, eta zu isolamendu baten egotea, eta ea zer pairatzen zenun, ze motatako estimulazio jasotzen zenun. Eta ezen eukan, ez da bestelako estimulazio, kanpoko estimulazioak irik esango gure dut. Ez da berdin adibidez gela batean egotea, ateratzea, leku batera joatea, ez dakit, paseo bat emotera. Orduan, antsietate hori areagotu egin da, eta orain ikusten ari gara ze motatako, pues nik irakasle modu ikusten dut nire ikasletan ze motatako antsietateak eta osasun mentalaren aldetik zen motatako arazoak ditugun, eta baita ere txiki eta nerabekin. Ari horretatik tirakain zuzen ere, ziberjazarpena aipatu duzun bezalaxe, sare sozialek inoiz baino toki gehiago izan dute, espazio esan dezakegu gure egunerokoaren ia 100% hartu dutela une batez, jazarpena, rolak, balioak, atzera egin dugu zentzu horretan? Atzerantz ez, gainera nik beti esaten dut, orain oportunitate asko dituzte, alternatiba asko dituztela, eta gainera nik beti joaten naizenean, ez da, adibidez tailer bat emotera eta haiekin lan egitera, ni benetan flipatzen dodala, ostras, identitatean hitzei buruz hitz egiten dutela, neska guztiek, binkulo oso positibo bat egiten dutela feminismoarekin, eta haien lotzen dute haien burua feminismoarekin, eta feminismoatzat dakate haien burua. Orduan, egin dugun, ez da, aldaketak oso nabariak dira, eta nik uste dut, ostras, bagoaz, ez da bidean. Zer gertatzen da, orain, daramagu, ezin diegu haiei eskatu. Orain dela, izen bat urte, ez da, androzentrismoarekin, sistema patriarkalarekin, horre guztiarekin 10 urteetan amaitza ezinezkoa da. Ni konparatzen dut nire belaunaldia, haien belaunaldiarekin, ostras, zenbat aldatu egin dugun, zeri buruz hitz egin dugun, zenbatako hausnarketak sakonak egin alditugun aiegaz. Niri hitz egiten didatenean, adibidez, feminitatean hitzei buruz, edo transexualitateari buruz, edo feminismoari buruz, ostras, pentsatzen dut, ni zuen urtegaz, ez neban orarte aiegatzen, eta zuek orain irrebindikazio da bakarrik da oso simbolikoa da, adibidez, zu joaten zarenean klase batera, eskola batera, edo instituto batera, den amorez daude emakumeak ikusi alditzakezu, zientzialeareiak ikusi aldituzu bestelako emakumeak, eta orain are gehiago zen, eta igual, hasieran hasi ginenean, igual batez ere emakumitzuri ikusten genituen, ez da? Orain, pixka bat arago joan dire, eta emakume razializatuak, emakume transexualak ipintzen dituzte, eta hortatik ez egiten ari da aniztasun oso onuragarri batean. Zer gertatzen da, hori egia da, jasotzen dutela, baina oso mundu kontradiktorio edo kontraesan batean bizitzen ari dagoela. Adibidez, hortarako dauzkagu youtuberrak izan edo jarraitzen dituzten youtuber asko, igual haien burua feminismotzat bezala, ez da, daukatela, edo, ni feminista naiz, baina kontsumitzen dute sistema kapitalista honetan, eta zemotatako irudia reflejatzen dut, edo islatzen dut. Claro, bizi egiten dutena da, gero haiek daukaten diskurtsoa oso kontrasankorra da. Hau da, daukatela diskurtso hori, baina gero dauzkatela beste jarrerak batzuk mantentzen dutela sistema patriarkal eta sistema kontsumitzaile hori, ez da? Baina gero da, azkenean ikusten dutena eta jasotzen dituzten erreferenteak. Oso kontrasankorrak dira, alde batetik esaten dizute, ni feminista naiz, ni aldarrikatzen dut berdintasuna, pipi papa, baina gero, beste aldetik jasotzen ari dagoena da, ez zu kontsumitzio behar dozu, hau eta hau. Irudia da, hau eta hau. Orduan, azkenean, gurpil horretan sartzen dira, eta nik ikusten dodan, ez da, sistema patriarkal honetan, oso kontrastankorra ditu eta dauden estrategiak askoz ere izkutagoak direla, eta piniko dute hitza perversoak, ez da? Zen eta azken finan da, modu bat de, saltzen dizut feminismoa, baina beste azpitik saltzen ari dizut beste gauza asko, ez da? Eta hortatik ezinbestekoa da, horri buruz hitz egitea eta iegaz bestelako eztabaida sakonak egitea, da. Zer suposatzen du horrelako irudia, zer suposatzen du kontsumitzea hau, zer suposatzen du hau ikustea, adibidez, orain, modan dago, ez da, hainbat youtuber eta tiktoker amatasunarekin idealizazio bat izatea. Claro, zer suposatzen du amatasunak eta zer motatako eragina daukan gugan, ez da, eta gure identitateetan. Horri buruz hitz egitea ezinbestekoa da eta bestelako eztabaidak sortzea, baina atzerantz inondik inora daukagu beste realitatea, belaunaldi bakoitzan gertatu egin den moduan. Zer gertatzen da, orain fikatu egin behar ditugu zer motatako ez da kodigoak sortzen diren, zer motatako jarrerak mantentzen diren, eta zeintzuk aldatu egin diren. Eta hortatik eztabaida horretan, eta nik beti esaten diot, egia da,
ikuspegi, ez da, ikusmolde hori non eman diren ziberjasarpenak, non ematen diren genero kodigoak, non ematen diren hausnartu, ez da, eta horri buruz hitz egin behar dugu, baina baita ere eman behar diogu beste ikusmolde hori, ez da, dela, alternatiba, gira estrategia desberdinak, digula oportunitateak, eta hortatik joatea lantzen, eta ez bagara bertan sartzen, zuk esan dozu, ez da, gure mundua, orain, eta are gehiago, ez da, pandemia garaian, mundu digitalean egon da. Osea, guk bizitzen gara mundu digitalean, zin dugu esan, mundu digitala eta mundu offline, ez da berdina, guk bizitzen dugu, gure jarrerak egiten ditugu bertan, ez dakit, gure harremanak bertan dauzkagu, orduan, gure komunikazioa bertan dago, ezin dugu horrela, horma bat egitea mundu digitala eta mundu offline, ez da berdina eta bertan bizitzen gara, ez da? Eta hor egin behar dugun hausnarketa da sakona, zer gertatzen ari dauen. Eta orain, zer, eta orain nola moldatzen garen. Eta hortatik jadanik hausartu, eta nik ez dut esaten interneta eta mundu digitala ez daukadela, ez dakit, interes kapitalistarik edo matxistarik. Nortzuk egin dute, ez da? Nondik dator, internet dago sistema militar batetatik lotuta. Orduan, hor dauden, ez da, kodigoak nabariak dira, eta nondik eraman dugu dizuten, hor daude algoritmoan, interes daude, zela, bai, egia da, baina jadanik sartuta gaudela, zer egiten dugu, ez da? Eta hortatik, uste dut, iraultza sartuko da, bertan bagaude, ez da? Eta bestelako jarrerak eta adibidez erresistentziak baditugu. Lehen aipatu egin ditugu ziberjasarpenak, ez da? Adibidez pandemian etorri egin denean, jadanik sartuta geuden guztiok. Ja, hori zegoen zerbait, Instagram, TikTok, YouTube, WhatsApp denok erabiltzen genuen, ez da? Baina zer gertatu egin zen. Claro, pandemia, isolatu eta gure lehioa zen hori. Adibidez, bai, nik pandemia eta gero, nabaritu egin ditudan, ez da, aldaketak izan dira txikitzuetan, oso txikitzuetan, zen eta hor ikusi egin dodana dela. Claro, azkenean, klasea jasotzeko internetera eta mundu digitala konektatu egin bar ziren. Eta hortatik nik flipatzen eban adibidez galdetzen dian txikitzuei. Bueno, esan edo aipatu ere sozialak, eta adibidez aipatzen didate hangouts. Claro, nik, baina hangouts lan egiteko da. Eta haientzako zen espazio bat, ez da, erremanak izateko zen, eta haiek harremanak izaten zuten klasean modun, baina hangoutzen bitartez, mitin bitartez. Eta horretarako, haiei zabaldu egin zai, ez da, espazio bat, askoz ere arinagoa dela. Orduan, oso txikitatik mundu digitalean sartuta dauz. Eta hortatik arazoak sortu egin dira, baina ez berriak. Zen eta lehen baita ere zegoen bazterketa, baita ere zegoen indarkeria, baita ere zegoen adibidez lodi esateagatik, beta horrekoa eramateagatik, zegoen guztia berdina, baina orain islatu egin dugu mundu digitalean. Hori aldi batez txikitatik. Eta gero nera betan berdin, zeuden ziberjasarpenak, hau da ziberjasarpen sexual, hau da nik bidaltzea, ez dakit, argazki bat mutil bati eta honek zabaltzea, edo nik, ez dakit, espazio intimidatorio sexualki hitz eginda jasotzea, edo ziberindarki sexistak, hau da nik emakume zaetakatik jasotzen dituen indarkerio hori guztiak, lehenik zeuden, ez da, baina segertatu zen pandemia garaian, bat, klaro, zuk isolatuta zaudela, eta hortatik isolatuta zaudenean, non dauden errekurtso emozionalak eta sozialak, ez dauz. Eta orduan hor pairatzen dozuna, eta bakardadea gestionatzea zaila da. Nik uste dut denontzako zaila dela, baina gaineran ezarenean askoz ere gehiago. Hori alde batetik. Eta bestaldetik, egia dela bestaldaketa nabaria izan dena da, adibidez, ligoteo plataformak. Guk adibidez, Tinder, Grindr, Loba, eta horrelako plataformak batez ere azten ginen erabiltzen, 18 urtegaz, batez ere, hor oso nabaria da, nola erabiltzen ditugun sare sozialak, horrelako saltoak egiten dute gunean, ez da? Salto sozialak, hau da, eskolatik institutora, eta institutotik unibertsitatera, da, como salto bat, ez da, markatzen dugu muga bat. Eta muga hori, zegoen oso izlatuta, 18 urte baino gehiago, eta hor erabiltzen genuen, eta nire kuadrillaiak gehienak, dauzkaten neska laguna, mutil laguna, rolloak eta bar, dena Tinderretik ezagute dituzte. Baina kasu honetan, egia da lehenago erabila izan dituzte. Zergatik zen eta, klaro, non ezagutzen dozu orain pertsonak, ez da? Eta batez ere 16 urtegaz nahi dozuna da, ligoteoa, bata bestearekin hitz egitea, pertsona berriak ezagutzea, eta hortatik egia da lehenagotu egin direla adibidez horrelako erabilpenak. Eta, klaro, espazio horietan
adibidez, festetara joaten garen modukoak, eta kaletara joaten garen moduan, ez dira espazio propioak, ez dira emakume gisa nola dagoen gure sistema patriarkala, azken finean, ez gara apropiatu, edo ez digute utzi, apropiatzen espazio horrietaz, kaletan eta festetan gertatzen den modun, eta egin behar dugu horrela, alduntze prozesu bat, hau da gure kaleak, hau dira gure festak, guk hemen gauz, berdin gertatzen da mundu digitalean. Claro, Tinder da espazio bat, non? Eta neskek esaten didate, nik badakiz non sartzen naizen. Eta non sartzen naizen horretan, nik gainera, nik nire burua seguru egin behar dut, eta filtroak egin behar ditut, eta estrategiak egin behar ditut, indarkeria espairatzeko. Zergatik zen, eta ni emakume bezala, jasoko dut batez ere, indarkeri sexuala, jasoko dut indarkeri sexista. Eta hortatik haiek aipatzen dut, nik segurtasun kodigoak bilatu izan behar ditut. Batzuk aipatzen didate, adibidez filtroak ipintzen dituzte edo. Izaten dute segurtasun filtro bat da, feminista eta vegana ipintzen dituztela. Eta hortatik, askok zabaltzen dira, eta fijau nola moldatzen ari garen. Adibidez, nik nire kuadrileko egin bazere, eta baina hor dagoen hausnarketa da, nola beldurraren diskurtsoa eta errelatoa hain sartuta dekogun, adibidez, guk egiten duguna da, segurtasun kodigo horietan, adibidez Tinderreko mutil batekin geratzen baldin bazara, egiten duguna da lokalizazioa aktibatu. Eta horrela bidaltzen digut eta zuk dakizu non zauden. Edo, mutiko horren kotxearen matrikula bidaltzea, jakiteko norden pertsona hori. Claro, hori joaten zara, leku batera, zuk posizionamendu, ostras, non ipintzen zara ez da jente bezala, eta sujeto bezala ez da, ipintzen zara leku batean non alde batetik diskurtsoaren, beldurraren diskurtsoa eta relatea dekasun, eta nondik jasotzen dozun, eta hortatik baina egia dela, edo segurtasun kodigoa bilatzen dugun, edo, indarkeria hor bertan egongo da. Eta hortatik haiek aipatzen dute, eta esan dute igual, asko urteak daramatenak horrelako plataformak erabiltzen esaten dute, edo babesak bilatu behar dituztela. Eta jaso izan dituztelako horrelako indarkeriak. Gorputzaz ari gara, norbere erabakiaz, egia da, eta pixka bat beste ari bati pixka bat heltzen, egia da feminismo aipatu duzu, gaur egun modan egon daitekeela, salgarria dela, edo zerbait saltzeko balio erantzi bezala erraztasunak ematen dituena, merkatuan arrakasta izan dezakela. Izan da baita ere polemikarik, emakume gure gorputza, gure erabakiaz, lelo hori bera ere, ustez kritikotasunetik abiatutako mugimenduek ere erabili dutela. Kritikak ere izan ditu, emakume zientzialariak izan dira ere ez, besteak beste hori nolabait ez baian jarriz eta kritika eginez, batez ere txertoekin, edota ikuspegi zientifikoa zalantzan jartzeko erabili izanarekin. Nahiko nahasketa izan da, baina emaitza izan da, zuzen ere, emakume zientzialariei nolabaiteko, ez dugu esango bortizkeri maila handia, baina zibernetikoki behintzat jaso dute jazarpena ere esan genezake, egin batean. Hor gauza asko aipatu egin dozu, alde batetik, nola komertzializazioa eta sistema neoliberalista eta kapitalista honek, superazkarra da egin zuen, hainbat, irudi dekogun pertsonegaz eta salgai bihurtu egin dituz, eta niri pena ematen ditu asko, adibidez, Angela Davis ikusten dodanean eta salgai ikusi dodanean. Emakume arrazializatu batek egin zuen diskurtsoagaz, apropiatu egin gara, niri asko gustatzen zait ikustea adibidez, Angela Davis ikustea adibidez eskoletan eta institutuetan, baina, hainbat, gero hori bihurtu egin dugunean salgai eta irudia salgai bihurtu dugunean, dagoen indarra balioesten da, eta hortatik kezkagarria zen, eta azkenean ez da bihurtzen, dia simboloa, ez da simbolo eredu errebindikatibo, baizik eta simbolo objektu bat. Eta hortatik objektibizazio prozedura horretan asko sartu egin gara, eta hortatik kontuz egin behar dugu, eta hortatik ni beti, adibidez neske gazitzen dudenak dago da, oso modan jarri egin zen, enpresa ez aipatzerren, baina badakigu denok zein enpresari buruz hitz egiten ari nezen, feminist ipintzen zuenean, eta bagenekien, kamiseta eta jertzei horiek Bangladeseko emakumeak egiten zituztela eta zeinko egoeratan.
hori da, sistema neoliberalista kapitalista da, salgai egiten dut zerbait, ez da, eta bihurtzen dut zerbait errebindikatibo eta horrela, eta da baita ere estrategia da, zen, eta horrela egiten dio dana, da kentzea errebindikazioa eta indarra, eta zeukan indarra, ez da, eta zeukan posizionamendua. Hortatik garrantzitsuena da, bestelako kontsumo ereduak bihurtzea, eta bestelako, jakitea nondik datorren, nori erosten diogun, zertarako bideratuta dagoen, eta hortatik egongo litzateke. Gero bestaldetik, ez da, bete egin duzu, da, ematen den ziberjazarpen sexista, adibidez, zientzialaren kontra, youtuber feministen kontra, baita ere sartuko nituzke, ez da, Twitterren, ez da, oso aktiboak diren emakumeen kontra, ez da, hor dauzkago hainbat eredu, eta hainbat emakume jasotzen dituzten indarkeriak eta oso bortitzak direla. Eta hortatik, klaro, hor ipini behar dugu izena. Eta zer gertatzen da modu digitalean eta ziberjazarpenekin. Ez diaguz izenik iben nahi. Eta izena ez badiogu ipentzen, ez da existitzen. Eta hori zen leloa, orain dela, ez da, urteak, ez da, ez badugu izenik ipentzen, ez badugu ipentzen, ez da existitzen. Orduan, ezinbestekoa da, mundu digitalean ematen den indarkeria eta emakumeen kontrako ematen diren indarkeriak izen propioa izatea. Eta horrela, ez da, identifikatzen dugu, analizatzen dugu, eta iguala irrekurtsoak ipini alditzakegu, edo bestelako errebindikazioak, edo bestelako estrategiak egin alditzakegu. Ez badugu apatzen, ez badugu horri izenik ipintzen, eta adibidez, nerabeek esaten duten moduan. Ez que, klaro, azken finean hori islatzen bazara, edo hori ipintzen bazara, haterrak izango dituzu. A ber, hater azken finean da indarkeria. Eta indarkeri hori izena deko, izen propioa deko. Eta izango da, adibidez, lesbiana izateagatik, transexuala izateagatik, intersexuala izateagatik, eta emakume izateagatik. Orduan, horri izena eman behar diogu. Eta da, eredu bakarra edo modu bakarra errebindikazio egiteko eta eraldatzeko prozedurak eragiteko. Bestela oso zaila izango da. Orduan, lehenengo gauza da, izena ipintzea, eta gero, klaro, errebindikazio egitea, baina egia da, emakume zientzialariak, youtuberrak, instagramerak, tiktokerrak, behin posizionatu eta hor dago sistema patriarkalaren. Ez da, jokua, ez da, dala nik behin, ez da, ipintzen nahi zenean posizionamendu indartzu batean, horren kontra joango naiz. Zergatik zen, eta zetarako erabiltzen dut indarkeria. Indarkeria erabiltzen dut kontrol bat izateko eta kontrol bat ezartzeko. Gaien bat ikutu ditugu, ez? Errealitate edo garai berri hauetan, akademiatik, ikerkuntzatik, nola ikusten da ikusgarritasunik baute dute emakume ikerlariek? Badago nahikoa emakume ikerlari, akaso ez ditugu ezagutzen, behar bezala, nola ikusten duzu? Nik uste dut gauzak asko aldatu egin direla, eta nik hor nire esperientziatik abiatuko naiz, nire emakume gazte eta ikertze de modun, ez da? Eta hor bai, identifikatzen naizela, igual beste batzuetan, igual nire erronkak ez dira, edo nik ez naiz atrebitzen horri buruz hitz egitera. Bai, honetan, bai, ez da? Eta ni bizi izan dodan, edo ni propio bizi izan dodan, eta, ostras, nik uste dut akademiatik aukerak eta oportunitateak. Egia da, erronka desberdina dela segun eta zein espazioetan mugitzen garen. Claro, ni mugitzen naizen espazioan, da, pues, espazio sozialean, espazio bestelako espazioan, igual, ingenieritzan eta bestelako maskulinitate, ez da, edo askoz ere maskulinizazio horretan mugitzen diren emakumeak, ostras, hori izan dituzten erronkak, baina batez ere hor nik ipiniko nuke, finkatuko nuke lehenago izan dituzte, gure, ez da, esaten dugu gure arbasoak eta gure lehenengoak, ez da, gure batez ere hor ipiniko nituzke, daude hor hainbat emakume Marta dala adibidez EHUko irakaslea eta matematikako irakaslea behin eta berriz errebindikatu egin du emakumearen, ez da, presentzia ikerlarian eta konkretuki matematikan, eta hor egon direna lehenengoak batez ere hor askotan, ez da, ipintzen gara gu gazteak, en plan, bueno, asko gauzak aldatzen ari gauzez, lehenetik egon dire, ez da, eta hor nik baita ere hor nik daukadan ez da binkula baita ere nire buruzauiekin eta nire izan diako irakasleak egia da orain lankideak direla, baina nire oraindik ere kostatzen zait, ez da, lankide modun ikustea eta nire irakasleak dira eta niretzako izan dira referenteak. Nik dauzkadan, ez da, albokoak izan dira referenteak eta asko, ez da, borrokatu egin dute eta borrokatzen ari dauz, adibidez, pues, sariak egoteko, zen eta orain dauzkagu adibidez sariak justo hori islatzeko eta ikusterazteko egiten duguna emakumeok. Zemotatako indarkeriak pairatu egin ditugu ikerkuntzan, baina baita ere, ez da, zemotatako, pues,
gauzak egiten ari gauz. Osea, nik ikusten dago, adibidez, akademia garaian, gauzak asko aldatzen ari dauela, eta gainera espazio propioak eraikitzen ari dugula, eta bakarrik joan behar gara kongresu batera, ni baten naizen kongresuetara, ia gehienok emakumeak gara. Atzean dagoena da, claro, normalean akademian dago lotuta irakaskuntzarekin. Eta igual askok bideratzen dugu irakaskuntza, eta hor dago rol femenino horrekin, bai hor dago beste analizi bat. Baina egia da akademia, geneukan irudi hori dena, mutilegaz, nola zeuden, batez ere irakasleak nortziu ziren, zemotatako, irudia oso nabarmentzua zen. Eta orain, asko aldatu egin da irudia, eta are gehiago uste dut, hainbat, ikuspegitik gauzak egiten ari dauz, sariak ikusterazteko, bestelako espazio propioak eraikitzeko, hasta kongresu propioak egiten ditugu, eta hortatik bai aldatzen ari gauz. Baina, hor bai, nik egiten duen irakurketa, eta ni baita ere nire buruari egiten diodan irakurketa, dela nondik posizionatzen garen akademia. Oraindik ere alduntze prozedura horretan asko emakume asko kasartzen garenean, o azaltzen garenean gure gorputza eta gure hizkuntza, hasten gara adibidez barkamenaz eskatuz. Bueno, hitze ingo dut, barkatu baina hitze ingo dut, edo pixka bat hitze ingo dut honi buruz, edo, igual ez dakit hainbeste, edo ez naiz ikusten nire burua, ahotsa emoteko, leku gisa, eta hortatik oso nabaria da, adibidez, horrelako espazio, eta nola hitz egiten dugun, nola landitzen dugun espazio hori. Eta hortatik baita ere, lan pertsonala eta lanketa kolektibo handia egin behar dugu. Zen eta egin ditugun ikerketak ikaragarriak dira. Nik ikusten dodanean emakume bat, barkamena eskatu hasten denean, eta baina egin duzun tesia inkreiblea da, edo egin duzun ikerketa da, inkreible, eta nondik ikasi egin dugun zu barkamena eskatzeko ahotsa ipintzen dozulako erdigunean. Orduan, hori bai daukagu horrendik ere erronka bat, eta gero bai ikusten da, akademia dagoela salto bat, segun eta modu jerarkiko batean nortzuk daudezen, buruzagitza, nortzuk dituzten, maila altuagoan erresponsabilitate gehiago. Eta hor, bai dauela, eta gure unibertsitatean gertatzen da, gero eta maila altuagoan, erantzukizun gehiago daukaten pertsonegaz, joaten dira, emakumeak joaten dira desagertzen. Akademian, ikertzaileak, irakasleak asko gauz, baina gero, erantzukizun reala daukatenak, gehien nagoak oraindik ere gizonezkoak dira. Eta hortatik, hor bai dagoela, nola, posizionatzen garen guk, eta gero bestaldetik. Dagoen, erronka, lan eta familiaren korrelazioarekin, eta hortatik begiratzen da, eta rol horiek ere errepikatzen dira akademian. Eta, klaro, zuk, eta horrela da, akademiaren bidea oso kompetitiboa da. Eta zu kompetentzia hori, eta niko asko etzun diot ikertzaile askori, batzutan erabaki behar dozu, edo familia, edo lana. Zer da, hain kompetitiboa da, ez da, bide hori, non ez dekozu posibilitaterik. Aldiz, ikertzaile eta akademian aritzen diren gizonak ez dira planteatu erronka hori edo bide hori non aukeratu egin behar dut, edo familia aukeratu egin dut nire bidea. Zergatik zen eta familia, egongo da beste norbaitek, zen eta egia da, hain kompetitiboa denik, non, denbora asko eskatzen dizula. Eta bertaratzea eta posizionamendu bat eta egia da, denbora asko eta sufrimendu eta hori ipini behar duzu gorputza asko. Eta hori ipintzeko, nola dagoen oraindik ere gure gizartea, erronka hori sostengatzea zaila da emakumeontzat. Hori entzun da ere, mezu baikor positibo posiblerik bada, aipatu duzu, aurrekariak, erreferentziak, oraindik ere irakasle dituzun horiek, zuretzako bidea zabaldu duten emakume horiek hor daudela, belaunaldi berriek bideo hori jaurratzen segitzen duzue, datozenei, ze mezu, edo etorri beharko luketenei, ze mezu helaraziko zenieke. Hor egongo garela, eta feminismoek egongo dira lekuan, eta bertaratuko garela, seguru. Hor egongo dira gure gorputzak, gure ahotsak, eta jarraituko egingo dugula.
Eta da bidea gauzak eraldatzeko eta bestelako akademia, bestelako ikerketak egiteko eta ikusten ari gara, ez da? Bestelako aukerak ditugula eta bestelako espazioak eraiki egin ditugula. Eta jarraituko dugu, nik beti aipatzen dut, ez da, lankide baten, ez da, hotzak behin esan zuela, zer egin aldezakegu honen kontra, ez da, sistemaren kontra. Eta berak aipatu egin zuen, ez da, bera Nerea Barjola da, eta berak aipatu zuen, horren kontra zer egin aldezakegu? Pues feminismoa, gero feminismoa eta berriro feminismoa, ez da? Eta hori esango nuke, zer egin aldezakegu aurrekariak gaurko eta gero etorriko direnak, ez da? Feminismoa, gero feminismoa eta berriro feminismoa, hori izango da bidea.